Xare Euskarazko kultura digitalaren jardunaldia eginda Baionan. Euskarazko IKTen eta kultura digitalaren erreferentziazko plaza bat. Gaztedia, bestea dira teknologia berriak, eta hirugarrena euskara da, ez? Eta, pizkat hiru ardatzauen gainean eraikitzen den proiektua egitasmoa da. Euskarazko teknologia berrietan zizkintza dagoen ezagutzea, hori erabiltzera animatzea, eta bide batez ere, goiz divertigarri bat edo pasa dezaten ikasiz, euskaraz. Gure hizkuntzan hori lantzea ongi da, interesgarria da. Ni pertsualki aski ongi kontrolatzen ez, batzutan demoran izpasten dugu. 250 ikasle, Baionako ikastetxeetakoa gehienak, baina bada ere Hondajibiko ikastetxe bat lotu dena ekimenari. Euskara eleaniztasuna eta gazteria gure lehentasun izanki, bizki interesgarria ikusten ginuen olako ekimen bat mugaz gaindikoan izatea, eta iparraldeko ere ikasleek goza dezaten olako momentu bat. Euskararen bizi berritze prozesuarentzat, ikusten dugu gazte belaunaldiak geroz eta euskaldunagoak direla, hizkuntza munduak bere lana egiten du eta euskalduntzen ditu gazteak eta aurtsuak, baina gaur egun euskara jakitetik erabilera rako jauzi hori egin behar dugu, eta jauzi hori eginen dugu bakarrik gazteentzat eta helduentzat euskaraz mintzatzea erakargarria baldin bada, beraz olako ekimenek erakargarritasunean, motivazioan, plazerean eta modernitatean ere eragiten dutenez. 7 tailer praktiko, 2 hitzaldi, kontzertu bat eta egunean behin jokoaren zuzeneko partida bat, besteak beste. Pribatutasuna sarean da bata eta bestea zaintzaren ikuspegia sartuz esaren bidezko harremanetan, harremanak 3.0 dauka hitzaldi horrek, badute aukera ere bai lantegi praktikoak egiteko. Guztira 7 lantegi mota ezberdin eskaintzen dira, bata da robotika, bestea da 3D inprimagailuak, bestetik badago App Inventor, badela mugikorrendako aplikazioak sortzeko lanabez bat, irekia, badago gamer gela, dela pizkat bideojokoak euskaraz, hori game erauntzia elkarteak antolatzen du, badugu ere bai bideomapping, bideoproiekzio artistikoak egiteko, eta errealitate virtuala dela arrakasta gehien daukan lantegia une honetan, baita musika sortzeko eta editatzeko ere aplikazioak. Euskarri digitalak edo teknologi berriak ondo erabiliak oso baikorrak direla eta oso beharrezkoak, ez? Pena da, agian denborak irauten dutela beste aplikazio horiek harreman artekoak denbora gehiegi dedikatzen diotela, eta pena da, porque sormen aplikazio pila bat daude, eta horiek nolabait saiatu behar gara gu ikasten eta erakusten, irakasten eta erakusten gazteei. Nik TikTokak eta bideoak eta lagunekin, baina ez musika hola. Ikasi dugu musika nola mixatzen zen, eta musikari buruzko informazio ezberdinak. Interesgarria zen guk entzatzea egiten kantuak, eta nik ez dakien bat ere nola egiten zen. Orokorrean izaten da nahiko modu pasioa, nahiko modu hartzailean. Ez hain sortzailean ez hain beste, eta gehien bat gero batzutan ezagutza falta edo kuriosidade falta, gero gauzak nola egiten diren edo nola funtzionatzen duten. Zentzu horretan, lantegi hauetan ikusten dutena da, haiek azalpen gutxi batzuekin kapazak direla gauzak egiteko, eta gainera kapazak direla euskaraz egiteko gauzak. Eta hau da pizkatu gure asmoa, jardunaldi hauekin bide hori irekitzea. Kultura digitalak geroz eta presentzia handiagoa du gure egunerokoan, eta horren isla, gazte bakoitzak egunean mugikorraren aitzinean zenbat oren pasatzen dituen ikustea. Galdeketa eginda, gehienak egunean 4 eta 6 oren artean pasatzen dituzte, baina badira gehiago pasatzen dituztenak ere. Gauzak horrela, teknologia berrien erabilera ona sustatzeko eta hori guztia euskaraz egiteko ezinbesteko jardunaldiak dira hauek. Hizkuntza batek funtzioak bete behar ditu, eta funtzio guztiak betetzen ez palin baditu, azkenean umezurtz gelditzen da edo hankamotz, beraz teknologia berrien mundua euskaraz bizitza ere importanta da. Baina hizkuntzatik haratago ere, iduritzen zait, sarek baduela dimentsio sozial eta etiko bat. Teknologia berriak ere behar dutelako etika gehiago, behar dute libreagoak izan, kapitalismotik atera behar dute, eta sarek hori ere transmititzen die gazteai, jazarpenaren inguruan, kontsumo etikoaren inguruan, euskaraz bizitzea bai teknologia berriak, baina molde iraunkorragoa batean. 2017tik Euskal Herriko hainbat hiritan egiten da xare jardunaldia. Lehendabizikoz eginda urten iparraldean eta arrakasta ikusita, segida izanen duen ekimena izatea espero dute parte hartzaile guztiek.
Nahi genituzke ere, gomitatu teknologia berriekin Ipar Euskal Herrian euskaraz lan egiten duten pertsonak eta egiturak. Badira asko, Eztia eta Izarbelen inguruan, badira gazte batzuk ere adimen artifizialaren inguruan edo realitate virtual eta amplifikatuaren inguruan biltzen direnak. Beraz, nahi genuke sarearen bitartez, justuki komunitate hori saretu eta haiek gomitatu ere Euskal Herriko lurralde desberdinetako jendeak gurutzarazteko gehiago, hola ere ikitzen baita urratxez urratxere herri bat.